Agur bat egiteko emeri, oraintxe kantatzen asteriz. Zoriontxo gertatzen bainaiz, zue guziak ikusiz. Ta sobat iten dut aldian, hemen goi hau ikusiz. Etzen ere ondorako, Andreder bat izan badiz. Arratsaldeon jaun Andreak, Euskal Etxea betetan, Bazkari eder egin dugu gaur, asko hemen gu bilduta. Erdia de balde omen zen, zerbaigatik da betetan. Hori gu beti maite baitegu, bertzeak ere ordaindutan. Ez dakizuetan baden norbait, zer pasatzen dakienik. Goni hau egorri dute urrune badatik, eta partikulazki hazke nian barrenotik. Eta ez dakit hemen baden, mejor hau nahi duenik. Bere etxea orain hasi da, bera beldurtuz famatzen. Joni zuek badakizute, nolako gizon ote den. Neska bat behar dula orain, hasia dago galdetzen. Nahiko lana etxean dauka, lehengo ezin du ordaintzen. Existe honen gainean nire zen, jakintxo zuen dena. Hori badaki ni bezala, aspaldi zagutzen duena. Zer egin dio sekula, Andrerik hartzen ez dinak. Norbaitek egin behar du, unekin behar lanak. Joni betik eko bizi da, gazteri zala ezkonduta. Honen solteruk zirikaturik, berez dago xo bizitan. Nik auzotikan Maritxuetan, Josefina etorrita, zu berrizan beti batekin, hortzen zaude aspertuta. Deneri erran behar du zer den, lagun honen bizimoldia. Aspaldi dago hau bertzetarik, nebadak mugitian. Ez dakizkik asizin, baina oraintxe du ahantzia. Zendako kasi ginen, zazpigarren manamendia. Zazpigarren mandamentua, goinik ez du ezagutzen. Joni beti elizan dabil, apezari oratzen. Jende hoiekin sekulan ez naiz, ni ez bat ere fiatzen.
apesa diran tokian kasu, ez dezu handikan deus biltzen. Nik ez dakit zendako ez dela dors, lagun hau apez egiteko. Eloke hola mintzatu behar, honek ene iduriko. Gauza ederra badu presentzia denetako, bera ere hulaike, orai bata bilakatzeko. Zure berriak entzun ditu nik, orain goguan hartzeko. Ari zera deniapez, adinontan sartutzeko. Nere denborak pasatu dira, Eliz hori utzi dago. Zugaita sandu itxura bauzu, txapela hora janzteko. Lagun maitia jarre kontseiluak, gaurkoan nik erranik. Neoiz dezduk adituren, egia bat hoberik. Neok ez dik apez egiteko, idukan adinik. Hola neoiz dezduk eginen bekaturik. Gure Eliza ez dut pentsatzen, orain eindenikan ustu. Hau monagilo izana baita, apezak maite ditu. Eliza zokua maizenik egiten du bisitatu, apez etorri baino lehenago, ardua berak edaten ditu. Zerbait erran nahi dut bastaldaletik, zurbilat ikusi dudala. Hori ikusiz nere baitan, joan zau bat itzala. Usten du bastan gorrekati beiti, jende jatorrak badirela. Ustenik nanditenak, goni bezala zirela. Zumbilaldetik etorri dira, Amerika bisitatzen. Anai arrebak eta ilobak elkarrez ondo hartutzen. Miguel Ibarra hemen txendago, guzia baituten zautzen. Horren familia itxalo bat, denak merezi baituten. Zenbat kilo hartu ditu Jonionek tripara. Eta ez ditut erreski gorzen kanpora. Gaur ere zenbait plater ustuta barrura. Zonbai handik Jesus egona naiz begira. Bera jaten du gehienik berziak ikusten. Guk hortako ez dugu makurrik izaten,
Beldurniz nebada dago siak egoiten, ta zure patito noiztik ez duzu ikusten. Tripa handia bada gauzonik ez baita, zuk hori badakizu zuan nakusita. ikusten dezu espilu hori jarrita, Berdin mantenatzen du erretiratuta. Erretiran sartu da beran lanian hasita. lehen asko egin nuen gaur deskantzu nagota. Erranen dauzu tau nola bizi dezagututa. Renora zator biek ongi egon gerata. Onerrenoko kasinu denak ustuko ditu. Kaliforniatik joaiten dina betetzen du. Atzo etorri naiz eta batez dira gonbitu. Deianik ere askortan nahi zurekin aspertu. Barkatu erran badu ne hori gaizkiri. Hemen ez daukagu gu bertze asko kererik. Endenak ona dira goinik enduz geroztik. Agur hemen denarit ez dago bertze erranik.